Untxitxuria. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Untxitxuria zan. Untxitxuriari asko gustatzen zitzaion barazki zopa prestatzea. Esaten omen zuten, herriko barazki zopa gozoena berak prestatzen zuela. Goiz batean baratzera joan zen, eta tipula zenarioa eta porrua hartu zuen bere sopa prestatzeko. Eta bere etxera joan zenean, ikusi zuen bere etxeko atea itzita zegoela. Berak beti atea irekita usten zuen. Badaezpada. Orduan oso arraroa iruditu zitzaionez, atea jo zuen eta kas, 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 kas! Eta atearen bestaldetik horrelako abotz zakar bat atera zen. Nor da? Ni untxitxuria naiz, eta hau nere etxea da, eta zuzen egiten dezu nere etxe barruan. Ni Akera da Rokerra naiz, eta orain ni hemenago, azik alde mendik. Akera da Roker! Akera da Roker entzun zuenean, untxitxuriari bere bi belarritxoak horrelako keinu bat egin zioten, jo Akera da Roker. Orduan, hiriaren gana joan zen, berari laguntza eskatzera, eta hiriaren gana llegatzerakoan bere etxean gertatutakoa kontatu zion. Eta hiriak Akera da Roker entzureterakoan, ez barkatu, baina Akera da Roker oso beldurgarria da, nik ezin zaitu lagundu. Eskerrik asko esan zion untxitxuri txikia, eta bere bidea jarraitu zuen. Eta txakurraren gana joan zen, txakurrari bere etxean gertatutakoa kontatu zion. Eta txakurrak Akera da Roker entzuterakoan, Akera da Roker, ez barkatu, baina Akera da Roker oso beldurgarria da, nik ezin zaitu lagundu. Bueno, eskerrik asko, eta untxitxuri txikia bere bidea jarraitu zuen. Eta oioaren gana gerturatu zen, eta oioari bere etxean gertatutakoa kontatu zion, eta oioak Akera da Roker, ez barkatu, baino Akera da Roker oso beldurgarria da, nik ezin zaitu lagundu. Orduan, untxitxuri txikia burumakur bere bidea jarraitu zuen. Papi barabon. Eta bapatean, bere ondoan, inurritxo txiki bat pasazan, eta inurritxo untxitxuri txikiari begiratu eta aizu untxitxuri txiki, baina zelako aurpegia dakazu, ze gertatu zaizu? Untxitxuri txikiak bere etxean gertatutakoa kontatu zion eta Akera da Roker? Baina momentu batez, esan zion, nik lagunduko zaitut. Bai, nik lagunduko zaitut. Baina zu oso txikia zea, nik lagunduko zaitut. Orduan, inurritxo, untxitxuri txikiaren eskutxan jarri eta biok, eta untxitxuri txikiaren etxera gerturatu ziren. Eta inurritxo, kas! Eta atearen bestaldetik, nor da? Gu untxitxuri txikia eta inurritxo gea, eta nahi dugu zuk untxitxuri txikiaren etxetik alde itea. Orduan atearen bestaldetik, nor zehazu? Untxitxuri txikia eta inurritxo, bai. Momentu horretan, Akera da Roker atea ireki zuen, eta inurritxo, zas! Akera da Rokeraren zilborretik zartu, eta koskada bat eman zion. Akera da Roker inoizen zuen horrelako zirrararik zenditu eta salto bat eman eta handik korrika joan egin zen. Untxitxuri txiki eta inurritxo ate ondoan zegoen boltza hartu zuten barazkiekin eta eskailerak igo zuten. Eta barazki sopa gozo bat prestatu zuten. Eta esaten omen dute, gau hartan, hiria, txakurra eta oioa usaintzerakoan inbidiaz oheratu zirela.